Gaueko 11:05, Realak lehen bidesaria igaro du Negreira Galiziako taldeari huts eta 3 irabazi ostean. Espainiako kopako final 74enena zen gaurkoa, eta Realak preferente mailako talde baten aurka, Negreiraren aurka jokatu du, eta behintzat bidesaria igaro eta hurrengo fasean izango da Sergio Franciscoren taldea. Gogora ezagun, aurreko jardunaldian, batetik Negreirak huts eta 1 irabazi ziola Poli, Galiziako preferente ligan, eta Realak berriz 2-1 gainditu zuen Sevilla, eta honen bestez, bi taldeak dinamika onean iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara. 11koak errepasatuko ditugu. Negreirari dagokionez Jose izan da atepean, Juanek jokatu du eskuinegaletik, Sánchezek ezkerregaletik, Sanin eta López izan dira atzealdearen erdialdean, zelai erdian Lagaresek, Freirek eta Pereirak osatu dute, eta goian Gonzalo Suárez, Pereira eta Deselia izan dira. Reala berriz, Sergio Francisco 4-3-2ko sistemarekin irten da, Marrero izan da atepean, zealdean lauko lerroan Odriozola jokatu du eskuinaldetik, Haienek ezkerraldetik, Txaleta Txar eta Elustondo kapitaina izan dira atzealdearen erdialdean, Turrientesei jokatu du Euskarri moduan, Zakarian eta Susic barnek aldetik laguntzaile zituela, Marin eta Susic, eta goian Zakarian jokatu du ezkerraldetik, Gotik eskuinaldetik, eta Sadik izan da jokalaririk aurreratuena. Partida hasieran Realaren nagusitasuna nabarmena zen, intentsitate handirik eduki gabe jokoaren dinamika eta ekimena izatea lortu dute txuri-urdinek, eta Sadikek 2 aukera garbi izan dituen. Lehenengoa Haienen jaurtiketa baten ostean aldaratzea iritsi zaio Nigeriako aurrelariari, kasu honetan Langara bota du, eta gero atezainak Juanek baloi onxamar bat atera dio, eta ondorioz Reala ataka estuan jartzen hasi da Negreira partidaren lehen dabiziko uneetatik, baina berriz ere Umar Sadiken zehaztasun falta horrek edo kondenatu du Donostiako taldea. Hala ere, 12. minutuan sekulako jokaldia egin du Sadikek, area barruraino, sukalderaino sartu da Nigeriako aurrelaria, Mikel Gotiri pasea eman atzera, eta area barruan Mikel Gotik ez du arkatu. Realaren lehen gola izan da, apur bat arnasa hartu du, ez Realak azkenean halako taldeen aurka irabazteko gutxi eta galtzeko asko duzunean beti zailagoa izaten da, ez markagailuan aurretik ipintzea. Realak 12. minutuan lortu du, eta nik esan nuke alde horretatik behintzat Sergio Franciscoren taldeak zama handi xamar bat gainetik kendu duela une horretan. Minutuak aurrera joan diren heinean, pixkanaka Reala ere lasaitu egin dela esango nuke, eta Negreirak izan du jokoaren ekimena hor une batzuetan, eta hau zuzentzeko zerbait da, inolako zalantzari gabe. Une batzuetan Reala oso zehaztasun gutxirekin ibili da, batez ere atzealdean, oso erabaki hortasun gutxirekin, eta horrek preferenteko talde baten aurka behar bada gehixeago barkatuko dute, baina beste talde batzuen aurka horrek hori garesti ordaindu ohi da, eta Realak hori hobetu beharra dauka, atzealdean batez ere Txaleta Txarrek eta Aritzek orokorrean ez dute bat ere maila ona eman. Odriozola ongi ikusi dugu, batez ere Sadikek huts egin duen bigarren horretan, non berak atera duen iaia lerrotik, goleko lerrotik baloia, jokaldi oso ona egin du Donostiako hegaleko jokalariak, baina haien ere ikusi dugu, ez, gora igotzen, eta nik esan nuke bai Odriozolak eta bai Haienek baliatu dituztela euren minutuak, baina Sadikek eta Susicek esaterako ez. Susicen jarrera benetan horrelaxe esango dut lotsagarria izan da. Gaurkoan beste behin ere, ez da posible zelai erdian jokalari batek hain intentsitate gutxirekin jokatzea, hain gogo gutxirekin jokatzea, baloia hartzen zuenean erabat
erritmoa gelditu egiten zuen Kroaziako erdilariak, eta nik uste horrelakoetan, ez? Erakutsi behar dela normalean entrenatzaileak jartzen ez zaituenean jarrera eta hurrengo partidaren batean jokatzeko, baina badirudi Susicek ez duela halakorik nahi, eta gaurko partida benetan azteko modukoa, ez, Luka Susicena. Hala ere, aukera garbirik ez du izan Negreirak, eta ondorioz atseden aldira hutseta bateko emaitzarekin iritsi dira, eta bigarren zatian, Reala hobetoxeago sartu dela esango nuke, eta 54. minutuan, oraingoan Susicek Zakariani baloia eman, eta errusiarrak areaz kanpotik ezkerkada bikaina eman du, eta partidako bigarren gola egin du, gol garrantzitsua Realarentzat, kontuan izanik lehen zatian zenolako intentsitate falta izan duen une askotan, eta atzealdean erabaki hortasun gutxirekin ibili direla, eta askotan Negreira Realaren lehen gol horri buelta emateko gai ikusi dugun horretan, Realarentzat bigarren gola hau ezinbestekoa izan da, eta honek bai arnasa askoz ere sakonago hartzea egin diola Sergio Franciscori kasu honetan. Minutuak aurrera joan ala pixkanaka Reala ere norgehiagokak gelditzen joan da, beste ritmo lasaiago batean ez ikusi ditugu Donostiakoak, eta 72. minutuan Pereira eta Sanin kendu, eta Linares eta García kendu ditu, Negreirarentzat badakigu ez, askotan preferenteko talde hauentzat eta kopan lehen mailako talde baten aurka jokatzea saria izan ohi da, gaurko kasuan Negreirari gertatu zaion bezala, eta Realak ere aldaketa bikoitza egin du, Marin eta Zakarian kendu, eta Gorrotxategi eta Sergio atera ditu. Marinek partida ona egin du, presioan eta fin ikusi dugu, Zakarianek gola egin du, baina orokorrean nik esango nuke beste maila bat emateko, maila hobe bat emateko gaitasuna baduela Zakarianek, eta gaurko partida ez da orokorrean oso distiratsu ibili, erritmoz eta ere nahiko makal ikusi dugu. Hala ere gola egin du, gol oso garrantzitsua ere, eta behintzat horrekin geratuko gara, ezta, eta Sergio eta Gorrotxategi eutsi diote markagailuari, eta benetan jarrera onarekin irten dira. 78. minutuan Sadik eta Orriozola kendu ditu Aranburu eta Oiartzabal ateratzeko, hemen ez da posizio aldaketarik izan, eta bai Orriozolak partida ona egin duela esan dugu, bigarren zatian behar badapur bat itzaliago ibili da, eta behintzat 78 minutu hortxe jokatu ditu, beste 78 minutu, beretzat ere garrantzitsuak izan direnak, eta Umar Sadikek beste behin ere ez du bere aukera baliatu, ez, egia da golean sekulako jokaldi egin duela, baina bere funtzioa gehien bat bederatziarena da, eta bederatziaren funtzioa golak sartzea da, eta gaurkoan 3 aukera izan ditu, eta 3etatik 2 huts nabarmenak egin ditu, eta ez dago Sadik mentalki eta ere azken urte hau gogorra izan da, klubarekin eta arazo handiak eduki ditu Nigeriako aurrelariak, eta horrela futbolean erdigunea jartzea ere zaila izan ohi da. Eta 82. minutuan partida osoan zehar ez du fin ikusi Turrientes, baloi asko galdu ditu, eta normalean baino itzaliago ikusi dugu Beasaingo erdilaria, gaurkoan nik uste euskarri postu horretan jada ez dela eroso sentitzen, gehiago barnek aldetik, eta beste jokalari bat lagun duela erosoago sentitzen da. Hala ere partida guztia jokatu du, eta gainera 82. minutuan sekulako jokaldia egin du area barruan izkin egin, eta ezkerrez lehen zutoinetik sartu dio Negreirako Juan atezainari, ondorioz 3. izan da, Jose eta Pereira kendu, eta Berdulas eta Vázquez eta Mailan atera ditu, Deselia ere kendu du Negreirak, gazteentzako aukerak, oso gazteak baitziren atera dituen jokalariak, eta 85. minutuan Turrientes kendu du, eta Soler sartu da, Solerrek ere 5 minutuan, baina garrantzitsuena, Realak behintzat lehenengo bidesari hau gainditu du, gainditu beharrekoa zen, irabazteko partidak dira, baina irabazi egin behar dira, eta Realak egin du, 3-3,
normalean alako taldeen aurka gol gehiago sartu egin dituzte, baina behintzat hurrengo fasean berriro ere hantxe izango da Reala. Gogoratu Negreirak huts Realak 3 kopan.